Egun batzuk badira, iragarri zituzten arren egun hoietan gaur astebete onartu zituen Mariano Rajoyk Espainiako gobernuak personen eskubide sozialen eta duintasunaren aurkako eraso bortitzenetako batzuk. Murrizketen itxuran, heldu zaizkigu eraso horiek, orain hilabete batzuk abian jarritakoak gaineratu behar dizkiegu, eta ez dugu aztu behar, krisiaren etengabeko aitzakian aurreko gobernuek abian jarritakoak ere bertan daudela. Euskal Herria Bildutik neurri horiek bata bestearen atzetik salatu ditugu, eta bide beretik jarraituko dugu erasoek darraiten bitartean. Onartutako neurri guztien helburua baita finantza merkatuen eta sistema kapitalistaren erreskatea gauzatzea. Horiek dira beraiek krisia deitzen duten horren sorburua. Herritarrok argi dugulako horrek beste izen badaukala, estafa, iruzurra. Madrilgo gobernuak, Alemaniako instituzioek eta batez ere bankak agindutakoaren aurrean markatuta eta Gasteizko gobernuaren erantzun epela tarteko salbuespen egoera batean kokatu gaitu. Egoera horrek baina badu ondorio baikor bat. Herritarrak ez dira eskua gurutzatuta geratuko tamaino honetako zapalketaren aurrean. Asteotan Alderdi Popularrak ezarritako murrizketa larria izan da eta hauen aurkako dozenaka protesta ekitaldi egin dira Euskal Herriko herri, plaza eta lantokietan. Merkatuen agindupean egin diren eskubide urraketen aurkako jarrera agertu dute milaka gizon eta emakumeek kalera atera dira bai Euskal Herrian eta baita Espainiako estatuan ere. Eta atzo bertan greba orokorrera deituak izan ginen Hego Euskal Herrian. Aurtengo bigarren greba orokorra izango da. 8 sindikatuk eta ia 100 plataforma eta mugimendu sozial ados jarri dira irailaren 26an gure herria geratzeko. Euskal Herria Bilduk bat egiten du deialdi horrekin eta bat egingo duten eragileak oraindik eta gehiago izango direnaren itxaropena badugu. Era berean, herritarrek beren haserrea agertu alizateko koalizio honetatik biharko egiten dugun manifestazio nazionalerako deialdia berresten dugu. Murrizketarik ez, burujabetza ekonomikoa, lelopean egingo den mobilizazioa Bilboko Jesusen bihotzetik abiatuko da. Herritar orori manifestazio horretan parte hartzeko deia egiten diegu. Guztion eskubideak eta duintasuna direlako jokoan daudenak eta guztiok batera elkarlanean arituta bakarrik lortuko dugulako erasoa geldiaraztea eta alternatibak eraikitzea, egon badaudelako. Erakundeek, gizarte eragileek, sindikatuek, alderdi politikoek eta nola ez, jendarteak, egoera aldatzeko gaitasuna eta ardura duela erantzuten die Euskal Herria Bilduk, mobilizazioak ez duela ezertarako balio esaten dutenei. Alternatiba egon badagoela sinesten dugunok, bakoitzak bere arloan lagen egiteko aukera dugu. Eta alde guztietan, modu osagarrian, PP-ek inposatu nahi duen gizarte, ekonomia eta herri eredua gelditzeko. Bihar burujabetza ekonomikoa aldarrikatuko dugu gure herrian entzat. Jakin badakigulako, posible dela interes kolektiboak eta ez gutxi batzuen diru goseak defendituko dituen sistema eraikitzea. Bizirauteko edozen prezio ordaintzeko, prest dagoen porrot eginduen kapitalismo bideragabearen aurrean, alternatiba sozioekonomiko sinesgarria, eraginkorra eta herritarra eraikitzeko burujabetza aldarrikatzen dugulako. Euskal Herriko eta Espainiako eskuinak, EAJ-ak, PP-ek, PSOE-ek eta UPN-ek osatzen duten laukoteak sinestarazi nahi digute egoera honetara ekarri gaituzten politika berak direla gauden putzutik aterako gaituztenak. Eta halaxe sinesten dute, ez baitute nahi ezer aldatzea, daukaten guztia galtzeko beldur direlako. Kapitalaren neurrira eta pertsonen kolkora egindako sistema defendatzen dutelako. Eusteko borondatea daukagula erakutsi behar diogu. Alternatibak ditugula, eta horiek abian jartzeko beharrezkoak diren tresnak aldarrikatzen jarraituko dugula. Bihar larun bata, kalera atea behar dugu guztiok, eta irailaren 26an Hego Euskal Herria erabat geldituko dugu. Eta bien bitartean, zalantzarik gabe, uda garai honetan helduko zaizkigun eraso berrien aurrean adi egon beharko dugu. Behintzat, Euskal Herria Bildutikan lan horri guztiari eutsiko diogu elkarlanean.